eta Loreak egin duen bezala nik ere hasteko eskerrak eman nahi dizkizuet. Eskerrak antolaketa lanetan aritu zeaten hoi, guko kideoi, jakineko kideoi baita ere, noski, izlari guztiei, itzultzaileei, xuxurlariei ere, eskerrak, bertsolariei, anatzean dauden kazetariei, eta bueno, oro har, ez dakit baten bat astutzen zaidan, baina ikastaroan parte hartu duzuen guzti-guztioi. Guretzat, bazan, halako erronka edo desafioa, horako ekitaldi bat antolatzea, berez, ez gaude dituta, normalean udalok ez dugu horrelako unibertsitate jardunik eta antolatzen, ez behintzat herri txikietan, baina aldi berean, usurbilek izan nahi du, euskeraren, euskal kulturaren, pentsamendu eraldatzailearen, eta pentsamendu iraultzailearen altzo eta espazio. Beraz, ekin nahi genion honi. Eta asterako esan nuen atzo, oso pozik geundela, jakinekin eta ueurikin geneukan lankidetzarekin. Eta gaur esan nahi dizuet, bi egun hauek pasata, ez dakit zuek, baina gu behintzat daukagula oso sentsazio, oso sentipen atsegina. Eta lehenaz gain esan behar dizuet gure espektatiba guztiak gainditu direla. Hitzaldi bete-beteak, elkarrizketa mamitsuak, baita ere lagun arte bikaina, beraz, horrelako burune bat eskatzen zaion guztiak uste dugu hemen egon dela. Beraz, ez dakit usurbilek bete duen, baina zuen bintzat bete duzue. Beraz, nire aldetik beste askorik ez daukat esateko. Orain hori bai, bukaeratxo bat emateko, nahi genuen halako sagardoarekin edo topa egin. Ez dakit behar bada, ez dezu jakingo, baina usurbilen edari nagusia edo, hemen batzu jakingo duzuen. Sagardoa da. Ikusten dut Inesio bintzat hartu duela berria. Bada abesti bat, esaten den usurbilarrok daukate, sagardua alkate. Ez dakit toki honean usten dauen horrek. Baina, hortik atera kontu behar zer nolako garrantzia daukan usurbilen sagardoak. Eta gaur gainera ez dugu nola alako sagardua ekarri, hor botella bitan konturatuko zeate etiketa gorrizta dago, sagardo berria da, euskal sagardo izendapena du sagardoa. Beraz, usurbilgo sagardoa izateaz gain, hemen bertako sagarrarekin, hemen bertako sagarrarekin egindako sagardoa da. Beraz, guk nahi nukena da, denok elkarrekin orain topa egitea, sagardo hori dastatzea, eta bertsolariei txandaman horretik, gutxinez, topa egin, eta ea, urrenare, ondoren, nahi duzen. Igual, egonteago ondoren.